Okay, everyone. Good afternoon. Ara Chaldeon. So welcome to session 6, the last session towards measuring the success of terms. I would like to introduce our first speaker, Iker Echeveste, who is the head of the terminology department at USAID. And he will be speaking about the diachronic study of term usage in Basque language legal texts, the use of USAID's automatic verifier for bilingual texts in terminometry. Thank you. Arratsalde on denoi. Asteko jakina eskerrik asko biltzar honetara bertaratu zareten guztioi. Barkamena txiki bat eskatu behar dizuegu, konturatu garelako aurkezpenaren bertsioan hiru irudi gelditu zaizkigula edo bertsio dantza bat izan da jatorrizko bertsioan euskerazkoan. Beraz, hiru irudi euskeraz agertuko dira, eta horrela, euskera pixka bat ikasteko ere aukera izango duzu agian. Gaurko nire jarduna, terminoen ezarperanen inguruan mamituko dut. Eta aurkezpena hiru adar edo atal nagusi landuz eramango dut aurrera. Hasteko, ezarpenaren ebaluazioak terminologia plangintzaren antolamenduan duen lekuaz arituko naiz. Arin arituko naiz, atal honetan, gauza oinarrizkoak eta zuentzat ezagunak izango baitira, baina jarduna bere testuinguruan kokatzen lagunduko duelakoan nago. Bigarrenik, USAIDek ezarpenaren ebaluazioaren eta terminometriaren arloan egin dituen saioen berri emango dizuet. Eta azkenik, aipatutako lan ildo horretan, egin dugun azken ekarpena edo ikerketa saioa aurkeztuko dizuet. Ezarpenaren ebaluazioa terminologia plangintzaren antolamenduan. Denok ezagutzen dugu, hain da ezaguna, Oierrek terminologia plangintzaren antolamendurako proposatutako 6 urratsen eredua. Eredu horri jarraikiz, terminologia lana ez da amaitzen terminoak sortu eta erabiltzean, ez eta erabilietako terminoak normalizazio prozesu batean adostu eta erabakitzean, edo adostutako terminoiek sozializatzean ere. Terminologia lanaren ikuspegi orokorrean, atal garrantzitsuetako bat da terminologiaren ezarpena aztertzea. Hau da, hizkuntzaren eta diskurtsoen erabilera erreala neurtu eta normalizatutako terminologia bertan zenbateraino errespetatzen edo erabiltzen den analizatzea. Oierren eredu horren arabera, normalizazio prozesuaren eguneratzea eta hobekuntza bideratu behar ditu ezarpenaren azterketak. Urrats horien artean, normalizazioaren urratsa oso garrantzitsua da gurea bezalako hizkuntzentzat. Ez alperrik, euskera normalizazio bidean dagoen hizkuntza dela diogu oraindik. Terminologiaren normalizazio prozesua hizkuntza guztietan gertatzen da. Batzuetan espontaneo izan daiteke edo bestela planifikatua. Terminologia hori diskurso espezializatuan modu espontaneoan agertzen denaren arabera. Euskararen moduko hizkuntzetan terminologiaren sorrera sistematikoa izan daiteke, eta hori gertatzen da, maiz nolabaiteko morrontza bat izaten delako nazioarteko komunikazioan gailentzen diren hizkuntza nagusiekiko. Horrelako egoeretan, erakundeen eskuhartzea gertatzen da zenbaitetan normalizazio planifikatua bideratzeko. Eskuhartze horren helburua izango litzateke jakintzagai bakoitzerako terminologia propioa sortzen laguntzea eta adituei gomendioak eta bideak erakustea termino berriak sortu eta finkatzeko zereginean. Eta nola bideratu da plangintza hori euskararen kasuan? Aipatu bezala, hizkuntza politikako sailburuordetzako ordezkariak, Araceli Díaz de Lezanak ni baino hobeto eta zabalago azalduak ditu kontu hauek guztiak. Baina datu simple batzuk aipatuko ditut testuinguruan hobeto kokatzeko. 1989an, Eusko Jaurlaritzak berretsitako euskera bizi berritzeko plan nagusiak, besteak beste, terminologia lanaren plangintza egin behar zela agintzen zuen. Plangintza berri horren ondorio izan dira geroztik euskal terminologiaren normalizazioan berebiziko garrantzia izan duten 2 elementu. Bata, 2001an Euskalter terminologia banku publikoaren sorrera. Eta bestea, 2002an Eusko Jaurlaritzaren euskararen aholku batzordearen baitan eratu den terminologia batzordea. Terminologia batzordeak terminologia lanerako metodologia eta irizpideak ezarri ditu eta jarduketa planen bidez terminologia lanerako lehentasunak finkatzen ditu aldiro. Batzorde horren bitartez eta erakunde eragile askotako kide eta adituen adostasunez terminologia berria onartzen da. Terminologia hori, terminologia gomendatua da.
Ajoerren eredua berriro gogoan, lehen aipatu bezala, terminologia lana ez da amaitzen terminoak sortu eta erabiltzean, ez eta erabilitako terminoak normalizazio prozesu batean adostu eta adostutako termino horiek sozializatzean ere. Izan ere, terminologia horren ezarpena ez dago berez ziurtatua. Hau da, praktikan proposatutako termino horiek ez dira beti erabiltzen. Horren arrazoia izan daiteke batetik proposatutako terminologia horren sozializazioa ez delako behar bezala egin edo erabiltzaileari behintzat ez zaiolako iritsi ahalegin horren emaitza. Eta bestetik, eta hau da ezarpenak huts egitearen alderdi esanguratsuen agian, arrazoia esan daiteke lexiko espezializatuaren sorreran eta transmisioan inplikatuta dauden eragileek zenbaitetan ez dituztela proposamen edo termino berriak beren diskursoan integratzen. Egoera horrelakoa izanik, argi geratzen da ezinbestekoa dela terminoen erabilerari jarraipena egitea terminologia plangintzan. Terminologiaren antolamenduak, terminologia plangintzak, edozein kudeaketa prozesuk bezala, ebaluazio eta kontrol fase bat izan behar du. Eta normalizazio terminologikoaren prozesuaren urratsetako bat izango da hori. Terminoak bere testuinguruan duten erabilerari buruzko jarraipena egin behar da, ezarpenaren ebaluazio bat alegia, eta jarraipen horretan behatutako emaitzen arabera ondorio egokiak atera beharko dira. Adibidez, erabiltzen ez diren terminoak birplanteatu eta eguneratu egin beharko dira. Hain zuzen ere, urrats honetan egiten den lanaren arabera, baztertu egin beharko dituzte terminologoek beren jardunean erabilitako berraztertu egin beharko dituzte terminologoek beren jardunean erabilitako irizpideak. Gaur egun, edozein arlotan gero eta garrantzi handiago hartzen ari da errentagarritasuna eta efizientzia. Filosofia horri jarraikiz, zalantzan jarri ezinezkoa da proposatzen diren terminoen ezarpena neurtzea, lagungarria dela terminologiaren plangintzak optimizatzeko eta plangintza horren arrakasta aukerak hobetzeko. Eta horrek noski bere eragina izango du hizkuntza normalizazioan. Orain esan dugun guztiaren ildotik, beharrezkoak dira ezarpena ebaluatzeko helburuarekin egiten diren ikerketak. Ezarpen ikerketen helburuetako bat izango litzateke proposamen terminologikoen arrakasta edo porrota ekarriko luketen arrazoiak azaltzea. Unitate terminologiko horien normalizazio prozesuan kontuan hartu ahal izateko. Eta horri esker, normalizazio prozesua bera hasieratik hobetzen laguntzeko. Xede nagusia izango da, proposatutako terminoak egokiak eta bideragarriak izatea, eta arrakasta izateko modukoak. Alegia, testuinguru espezializatuetako diskurtsoetan, modu zabalean erabiltzeko aukera izango duten terminoak proposatzea. Azken batean, termino normalizatuek fidagarriak, egokiak eta zuzenak izan behar dute, eta hau guztia kalitatearen ikuspegia ahaztu gabe. Euskararen testuingurua kontuan hartuz, gai honetan, euskararen terminologia plangintzaren esparruari dagokionez, lehen esan bezala, euskararen aholku batzordeko terminologia batzordeak bere jarduketa planetan azpimarratu izan du alderdi hau. Aipu gisa esaten du. Beharrezkoa da, aztertzea eta ezagutzea terminologia batzordeak onetsitako terminoen arrakasta maila. Hala ere, terminologia plangintzaren beste urratsetan egin diren aurrera pausuen parekorik ez da egin. Ezarpenaren ebaluazioaren edo terminometriaren arloan normalizazio ahalegin hori ebaluatu eta kontrolatzeko. Zorionez, atzo entzun genuen hizkuntza politikako ordezkariaren ahotik horrelako ekimenei heltzeko aurreikuspena badela. Euskarari dagokionez, ezarpenaren ebaluazioa ikertzeko ezagutzen ditugun baliabideak UCEek garatuak dira. Izan ere, euskararako ere tresna terminometrikoak garatzeako beharra ikusita, UCEiko ikerketa taldeak lan ildo berri bati ekin zion 2005an. Esan bezala, urte hartan lan ildo berri horri ekin genion. UCEin lan egiten dugun terminologoen kezka edo galdera izan zen, ea zer nolako eragina edo erantzuna izan zuten proposamen terminologikoek gizartean eta erabiltzaileen artean. Garai hartan, ez zen artean terminologia batzordeak landutako termino gomendatuen proposamenik. Baina epe motzera jarduerari martxan hasiko zela bagenekien. Lan hildorren emaitzak izan dira ondorengo ataletan azalduko dizkizuedanak. Lehen saioa izan zen TEIS. Proiektu hau 2006-2007an garatu zuen UCEik
eta Eusko Jaurlaritzako Saiotek programaren bidez finantzatu zen. TEIS proiektuaren asmoa zen, euskeraz normalizatutako terminologiaren ezarpenari buruzko informazio sistema bat diseinatzea. Horretarako, lehen saio gisa, testu idatzietan erabilitako euskararen jarraipena egiteko ikerketa egin zen. Aipatu bezala 2006-2007 garai hartan. Hura izan zen, euskararen kasuan egin zen lehen lan sistematikoa, eta esan daiteke ia bakarra. Nolakoak izan ziren ikerketa faseak. Ikerketa saio horretarako korpus sinkroniko bat bildu zen. 2004an argitaratutako hartuz puntu sinkroniko nagusitzat. 4 arloko dokumentuak bildu ziren. Administrazioa, hezkuntza, hedabideak eta enpresak. Eta guztira, 500.000 hitzeko korpusa bildu zen. Hiztegi terminologiaren konpilaziorako, kontuan izan behar da, garai hartan, ez zela esan dudan bezala, terminologia batzordeak landutako termino gomendatuen proposamenik. Hortaz, euskaltzaindiaren hiztegi batura jo zen. Hiztegi horretatik, erabileremoaren marka ezarria edo besterik gabe erabilera terminologikoa izan zezaketen hitz gomendatuak, hitz arautuak hartu ziren. Tartean zeuden adibidez, biologiaren ingurukoak, animalia eta lander espezien izenak, zuzenbidekoak, medikuntzakoak eta bar. Hiztegia kontzeptuak antolatu zen eta kontzeptu bakoitzean biltzen ziren ari buruzko termino guztiak. Hau da, bai gomendatu edo betxiak, bai haien lehiakideak edo bestelako formak. Denetara 552 kontzeptu eta 1333 termino forma bildu ziren hiztegi terminologikoan. Korpuseko terminoen identifikazioa eta amaitzei buruz, dokumentuetan hiztegiko terminoak detektatzeko useik garaian garatutako lehenmatizatzailea erabili zen. Baliozko 10.141 konkordantzia edo termino agerpen aurkitu ziren korpusean. Guztira, hiztegi terminologikoko 1333 formatik 457 identifikatu ziren. Konkordantzia edo agerpen horiek aztertu ondoren, ondorio gisa ezarri zen termino gomendatuen ezarpen tasa oso handia zela. Izan ere, aipatutako 4 arloetan, gomendatutako terminoen ezarpena 180 ingurukoa izan zen. Gero ikerketak bigarren adar edo saio bat izan zuen, zuzenan internetik jasotako dokumentuetan oinarritua. Hura izan zen, usteik arlo honetan egin zuen lehen saioa. Hortik aurrera, egin ditugun urratsak izan dira nolabaiteko aproximazio edo saio osagarriak, esan genezakena. Guk, gure beharretarako sortutako tresna batzuek, terminologiaren ezarpena neurtzeko lanetan, terminometrian, izan dezaketen erabilgarretasuna erakusteko. Egin genuen urrengo saioa 2013an izan zen, guk garatutako idite lexiko egiaztatzailearekin egindakoa. Idite lexiko egiaztatzaile bat da, eta funtsean lexiko onartuarekin batera, euskarazko testuetan baztertzekoak edo ez gomendatzekoak diren formak identifikatzeko gauza ere bada. Hortaz, testu bateko lexiko automatikoki egiaztatu eta forma ez hobetsi horiek detektatzen ditu. Eta horrekin batera, forma hobetsia proposatzen du. Testuen analizian gomendio horiek egiteko bi iturri nagusi erabiltzen ditu iditek. Batetik, lexiko orokorreko informazioa biltzen duen EULEX datu base lexikala, etengabe eguneratzen duguna euskaltzaindiaren arau eta gomendioen arabera, eta bestetik, lexiko espezializatuari dagokionez, useik bere terminologia lanean hartutako lexiko espezializatutako erabakien bilduma edo. Bi datu baseotan forma onartua jasotzen dira, esan bezala, eta haiekin batera ez hobetxiak edo hobe edo erabil forma daukatenak. Forma batzuk esaten da hobe erabili beste forma hau, edo erabili, debeku bezala erabili beste forma hau. Eta datu base horiek noski eguneratuta mantentzen ditugu esan bezala. Bueno, iditeren ezaugarri horiek ikusita, 2013an egindako azterketa ezen izan ertxiki ezarpenaren ikerketa edo haren ondoriozko erabilera indize bat ateratzeko azterketa. Tresnaren praktikotasuna probatu nahi zen besterik gabe. TEISekin egin genuen saio sistematikoen osagarri modura. Eta proba horretarako ikerketarako material gisa, Wikipediaren euskal bertsioko 1000 sarrera hautatu genituen, eta guztira 300.000 hitz
bildu genituen. Sarrera guztiak zientzia arlokoak ziren, 10 ataletan banatuta. Beraz, lagin edo korpus horretan, lehen esan bezala, erabil edo hobe marka zuten formak identifikatu ziren, alegia, forma alternatibo hobetsia edo gomendatua izango luketen formak. Ikusi zenez, 1000 sarrerako lagin horretan, horrelako 681 forma identifikatu ziren. Esan bezala, asmoa ezen ezarpen indizeak markatzea, baizik eta forma horien nondik norako edo ezaugarri batzuk azaldu ziren, eta daten araberako gogoeta batzuk egin ziren. Ugarteburu terminologia jardunaldian publikatuta daude datuak, nahi dituenak ikusi. Eta aurrekari hori ondoren, gaurko prestatu dugun ikerketaren aurkezpena egingo dizuet, luzatu gabe. Orain aurkeztuko dizuedan ikerketa saioak aurrekoaren ildoari jarraitzen dio. Gure beharretarako bidite izeneko lexiko elebidunen egiaztatzaile automatikoa sortu genuen. Hizkuntza bateko testuen analizitik, testu elebiduren analizirako tresnetarako urratsa emanez. Hasieran, gure ekoizpenaren kalitate kontrol beharretarako eta lexikoaren egiaztapenerako sortu genuen. Baina geroago, geure buruari galdetu genion, ea nolabaiteko erabilgarritasuna izan zezaken terminologiaren ezarpena neurtzeko lanetan. Eta galdera horri erantzun nahian edo saio diakroniko bat egin genuen. Gure tresna horren bitartez, euskarazko lege testuetako terminoen ezarpena aztertzeko. Bidite, lexiko elebidunen egiaztatzaile automatikoa da, esan bezala. Lexiko elebidun bat erabiltzen du, bi hizkuntza horietako erabilera zuzena markatzen duen erreferentzia baliabide gisa. Tresna erabiltzen den aldi bakoitzean, jakina, erreferentziazko lexiko hori nahierara aldatu daiteke, analizatu behar den materialaren jakintza eremuaren edo bestelako ezaugarrien arabera. Tresna honekin guk normalean erabiltzen dugun hizkuntza parea euskara eta gaztelania dira. Batetik horrelako lanetan ohikoen erabiltzen ditugun hizkuntzak direlako eta bestetik bi hizkuntza horietarako prestatuta dauzkagulako hizkuntza naturalaren prozesamendurako baliabideak, lematizatzaileak eta analizatzaileak. Beraz, biditek testu paraleloak prozesatzen ditu, erreferentziazko lexikoko horretako sorburu hizkuntzako terminoak identifikatzen ditu itzulpen unitateetan, eta automatikoki termino horien xede hizkuntzako baliokide zuzenak bilatzen eta identifikatzen ditu itzulpen unitate horietan bertan. Xede hizkuntzako termino egokirik aurkitzen ez duenean, kasu hori azaleratu egiten du. Hau da, erreferentziazko lexiko elebidunean ezarritako ordain egokia aurkitzen ez denean, bestelako termino lehiakide edo ez gomendatu bat erabili delako jakinarazi egiten du. Eta testu ingurua edo kokapena erakusten du. Esan bezala, gehienetan, hizkuntza pare horretan, gaztelania erabili ohi dugu sorburu hizkuntza gisa. Egiten diren itzulpen gehienak, gure testu inguruan behintzat, Hego Euskal Herrian behintzat, gaztelania sortutako testuetatik euskarara itzulitakoak izan ohi direlako esparru honetan. Eta gainera, gaztelaniaren egoera normalizatuagoaren eraginez, koherentzia eta konsistentzia handiagoa izan ohi du bertan erabilitako lexikoak eta abiapuntu praktikoagoa izaten da euskarazko inkonsistentzia detektatzeko bidean. Egiaztatzaile honen erabilera esperimental eta praktiko bat egin nahi izan genuen. Tresnaren ezaugarriagatik noski ezaugarri berezikoak izango dira analizatuko diren korpusak berak ere. Testu elebidunak dira, itzulpengintzaren behar eta eskakizunei loturiko ekoizpenean sortutakoak. Baina hizkuntza ekoizten duen sektore horretan sorturiko materiala aztertzeak ere bere alderdi interesgarriak dituela uste dugu. Azken batean, esparru askotako euskarazko testugintza nagusia itzulpena da oraindik. Analizi saiorako lege esparruko terminologia esan dugu aztergai, terminologia juridiko-administratiboa. Eta gure tresna esparru horretan azken hamarkadetan izan den bilakaera aztertzeko lagungarri izan daiteken ikusteko saioa egina izan dugu. Ikerketa saio diakronikoa planteatu dugu beraz. Duela hainbat urtetako testuez osatutako korpus bat eta gaur egungoez osatutako beste bat analizatu dugu. Beraz, garai desberdinetako bi testu korpus analizatu dira. Euskal erakunde nagusietako lege testuak bildu dira gehien bat. Lehen korpusean,
testu zaharrak biltzen dituenean, 1978tik 84ko lege testuak bildu dira. Bigarren korpusean berriz, azken 34 urteotakoak, 2014-2018 tartekoak. Zergatik data horiek, azteko tarte biribila iruditu zitzaigulako 25 urte, korpus zaharraren mugarri bat jartzeko. Eta bestalde, 25 urte asko direlako eta euskerazko araugintza asko aberaztu delako ordudanik, Euskaltzaindiak, akademiak, 85ean 25 arau bakarrik zituen ezarriak, eta terminologia normalizazioaren aleginean ere bide luzea egin da ordundik. Beraz, asmoa izan zen, 25 urte hauetan, araugintzak eta normalizazioak esparru juridiko administratiboko testuetan eragin duen bilakaera ikustea. Horretarako, gaur egun proposatzen den terminologia bi korpus horietan zenbateraino erabiltzen den analizatu dugu. Uste izanez, bien arteko ezarpen maila desberdin logikoak halako zantzu batzuk emango zizkigula ondorioak ateratzeko ahalegin horren emaitzenenak. Volumenari edo hitz kopurari dagokionez, testu zaharren korpusak 180.000 hitz biltzen ditu eta testu berriak 185.000. Guztira beraz 375.000. Ikerketaren logikari jarraikiz, esparru juridiko administratiboko terminoak erabili dira erreferentziazko lexiko elebiduna sortzeko. Normalizazio edo adostasun ahaleginean bere bidea egin duten terminoak bildu nahi izan ditugu bertan. Batetik noski, terminologia batzordeetan landutako hiztegietako terminoak, hainbat hiztegi atera dituelako esparru horretan. Bestetik, Euskaltzaindia joan den urtean argitaratutako oinarrizko hiztegi juridiko parlamentarioan biltzen direnak. Eta hirugarren, Jaurlaritzako justizia sailean dagoen epaitegietako idazki ereduak normalizatzeko batzordea deitzen dena. Zuzenbide arloko profesionalez eta hizkuntzalariz osatua dago, hainbat jatorrikoak, eta hainbat erabaki hartu dituzte terminologia eta fraseologia juridikoaren arloan. Hiztegia kontzeptuko antolatu da, eta kontzeptu bakoitzean bildu dira hari buruzko sinonimoak. Guztira, 3.259 kontzeptu bildu dira, eta euskarazko terminoi dagokienez 5.212 forma. Beraz, bi korpus horiek analizatu ditugu, erreferentziazko lexikoaren kontrastatuta eta honako emaitza hauek eskuratu ditugu. Agerpenak eskuz berrikusi dira, emaitzak desanbeiguatzeko eta emaitza benetan jakintza eremu horretako agerpen pertinentak zirela ziurtatzeko. Hor dituzue datuak, testu zaharren korpusean, erreferentziazko lexikotik identifikatu diren forma zuzenen agerpenak, 13.861. Eta agerpen horiek dagozkie 607 kontzeptu desberdini. Identifikatu diren termino ez zuzen edo egokitzat jotako agerpenak ez direnak 5.608 dira. Eta dagozkie 377 kontzeptu desberdini. Ehunekotan, agerpenak guztira dira 19.469 eta forma zuzenak izango lirake 1.072 eta bestelakoak edo ez gomendatuak 1.29. Pareko analizia egin da korpus berriarekin, erreferentzia korpusetik identifikatu dira 15.000 forma zuzenak, 15.900 eta 89. Eta dagozkie 811 kontzeptu desberdini. Eta identifikatu diren ez zuzen edo ez gomendatuen formak, izan dira 2035 eta agerpen hori dagozkie 323 kontzeptu desberdini. Eta unekotan hor ikusten duzue. Agerpenak guztira 18.000 eta 39, forma zuzenak dira 188 eta bestelakoak 112. Adibide konkretu batzuk edo pixka bat kasuistika analizatuta, erreferentziazko lexikoan gomendatutakoak ez diren termino agerpenak aztertuz gero, kasuistika zabalantzen baten da. Korpus zaharrean. Korpus zaharrean ikusi dugu batzuetan ez dela lexiko kontu hutsa, besterik gabe akats tipografiko agertu dira, segurazki gaur egun euskeraz eskura ditugun zuzentzaile eta egiaztatzailerik ez delako garai batean. Horiek agerpen zuzentzat hartu ditugu terminoa egokia denean. Terminoen baliokidetza zalantzazkoa erakutsi dute beste kasu batzuek, adibidez bezero erabiltzea kontsumitzaile kontzeptua zegokionean eta horrela.
Eta badira, gaur egun lexiko orokorrerako arauetara moldatu gabeko formak. Adibidez, hitzelkarteetan giza marrarekin gaur egun ez da horrela erabiltzen. Euskara ikasteko aukera daukazu hemen. Beste kasu batzuetan, lexiko orokorrerako geroago finkatu diren irizpideak oraindik betetzen ez dituzten formak aurkitu dira. Adibidez, dekreto, zamaitua, dekreturen ordez erabiltzea, hor ikus dezakezuen eunekoan, diru laguntza hitz bakarrean idatzita, diru laguntza hitz bi hitzetan erabilia, erazkin gabe eranskin formaren ordez, eta funtzionari zamaitua, funtzionario zamaituaren ordez. Hor dauzkazu esan bezala eunekoak. Kasu hauetan, kontuan hartzeko datua da, lexikoko formak arautu izan direla maiz, korpuseko testu horiek idatzi ondoren. Adibidez, funtzionario, ario forma, zamaitua izan behar zuela, akademiak 85ean arautu zuen, eta testuak esan bezala zaharragoak dira. Badira noski, terminologiaren normalizazioa aleginaren bitartez, gaur egun adostutakoa, baino dispertsio handiago erakusten duten formak. Hau da, garai batean erabiltzen zirenak, baina gaur egun gomendatzen edo hobesten ez direnak. Bizisari modukoak pentsioren ordez, aldi baterako xedapen eta beste forma batzuk xedapen iragankorren ordez, eta arduralari batzorde edo eraintza batzorde modukoak administrazio kontseiluren ordez. Dispertsio hori oso ondo izan da kasu batzuetan, eta adibide konkretu bezala, aurrekontu orokorrak kontzeptuari zegozkion formak, 270 aldiz aurkitu dira korpusean, eta termino hauek identifikatu dira. Begira ze dispertsioa, zenbat forma, eta hor dauzkazue eunekoak. Korpus berrian jakina, gomendatuak edo betxeak ez diren terminoen agerpen horietan, kasuistika ez da zabala. Akaz tipografikoak asko murriztu dira, eta lexiko orokorreko irizpideak ez betetzetik, okerrekoak diren horiek desagertuz joan dira. Eranskin, dekreto, funtzionari modukoak guztiz desagertu dira, eta gaur egun hobesten diran eranskin, dekretu eta funtzionario agertutzen dira euneko unean. Terminologia ahaleginaren bitartez lehenago agertzen zen dispersioare murritzago dago, leheno pentsio edo xedapen iragankor modukoak guain euneko unean agertzen dira, eta beste formak ez. Eta leheno adierazi dizuen dispersio handiko forma hori ere euneko unean aurrekontu orokorrak agertzen da. Hala ere, badira divergentzia kasu batzuk, hor agertzen diranak, amaitzeko esaten diet eta laster bukatuko dut. Badira hori, falta oso larrit, falta oso astun, horiek gertatzen dira, azken urteotako erabileraren inertziak, forma baztertuak, edo gaur egun gomendatzen ez diranak erabiltzea dakarrela. Eta amaitzeko, bestela herri eta egingo didate. Balorazio orokor gisa, gure saio honetan ezarpen mailak ikusita, ondore izta daiteke, ikusten dela halako bilakaera logiko bat, saioa egin baino lehen aurrekoz genizakena, alegia. Garai edo urte zaharretako terminologia oinarrizkoa landu behar izan zen lehen gobernu, antolamendu edo lege testugintzarako. Eta denboraren poderioz, jarduera horiek euskeraz ere normalizatzen joan diren heinean, gero eta gehiago joan da ere normalizatzen esparru horretako terminologia. Araugintzan eta terminologia normalizazio prozesuetan, gomendio terminologikoak egin diren neurrian, erabilera errealeko terminoetan ere bere isla izan dute aurrera pauso horiek, eta nolabait eguneratzen eta moldatzen joan da testuetan erabili den terminologia. Uzeiren ekarpenari dagokionez, ikusi dugu, bidite bezalako gure txekeo tresnek badutela edo osagarriak izan daitezkela txekeo terminometriaren arloan. Testuan agertzen diren forma zuzena kuantifikatzen dituelako eta forma ez hobetxien agerpenak ere bai, eta testu inguruan kokatzen dituelako bere detekzioa eta analisia egiteko. Testu elebidunetan beti ere biditeren kasuan. Eta amaitzeko, hortik aurrera, ageriko gauza da, ezarpenari buruzko ikerketak proiektu estrategikoak direla, araugintzaren eta normalizazioaren ardura duten erakundeentzat, eta euskarazko terminologiaren arloa, terminologia batzordearen ekimenez, urrats logikoa dela ezarpenaren azterketa sistematikoak egitea.
urratxorik garrantzitsua izango da terminologiaren normalizazioan dihardugun guztiontzat. Eta horrela, doituz eta hobetuz joango gara euskararentzako egiten ditugun proposamen terminologikoak. Eskerrik asko. Thanks very much, Eskerrik asko, for a very interesting discussion. So do we have any questions or comments for Iker? Go ahead, in the back, Edwards. My question is about those terms which are not accepted by public for several reasons. If you're measuring are terms accepted or not, how you also take into account this thing that maybe term is simply bad and you need to choose new one? Bueno, esan bezala, guk egin dugun saioa izan da gure tresna baten erabilera esperimental bat egiteko. Jakina, datu horiek prozesatu eta gogoeta bat egin beharko litzake, lehen esan dudan bezala terminologoak edo terminologiak egiten duen proposamena eguneratzeko eta hobetzeko. Aldiz, azterketa sistematiko hori eta proposamen berritze hori, nik uste dut terminologia batzordeari dagokiola. Eta gure saio hauek lagungarri izango direlakoa, baina beste analisi osoago bat egin beharko litzateke, korpus osoagoak erabilita, agian ez testu elebidunak bakarrik erabilita, ze arlo juridikoaren agenteak ez dira bakarrik lege egintzan dabiltzanak, baizik, kontuan hartu beharko da ere hedabideen erabilera, edo beste sozializatzeko beste esparru batzuk. Orduan, hori egin beharra dago noski, detektatzen diranean ez gomendatuak edo ez proposatuak erabiltzen direla, egin beharko da horren gogoeta bat, baina guk esan bezala egin dugu besterik gabe nolabait kuantifikatzeko eta kasuistika bat detektatzeko saio bat. Gogoeta horiek terminologia batzordeari dagozkiola iruditzen zaigu. Any more questions? Oh, Petra? Oh, no. Oh, okay. Just impressed in the corner there. Right, okay. Well, if we don't have any more questions, shall we thank Iker for his presentation? Welcome.